Irati Gorostidi zuzendariak berreraiki du Arkoiris komunitatea, lan luze eta zorrotz baten ondorioz. Dokumentaletik gehiago du fikziotik baino, baina ez da dokumental bat. Garai batean murgiltzarik eta da, detailerik txikiena ere zainduta. Trama ez da oso garrantzitsua, baina esaldi bakoitzak irekitzen du gogo eta berri bat. Familia egitura desmobilizatzailea dela, heterosexualitatearen baitan penetraziorik eza dela antisorgailu eraginkor bakarra, komunitatean bizitzeak zaintzaren ardura dakarrela eta William Reich gizon astunentzat erreklamoa dela. Arkoiriseko tailerrek hartzen dute, espero genuen moduan filmaren pisu handiena. Ez nago ziur denboran, baina bai behintzat energian. Halako hipnotismo bat sortzen du, magnetikoa, sorginkeriazkoa eta onartzea kostatu daiteken arren, kuriositatezkoa. Ikusi alduzu inoiz zure burua trantzean, beste jendearen aurrean lasai biluzten, larrua jotzen, xamurtasuna muturrera eramaten, zure zein buru egitura jarri duzu zalantzan, ausartuko alzinateke iraultzaren bat egitera, txiki-txikia izan arren, irakurri kritika osoa Irutsuloko hitzaren webgunean.